Martin Zalakain urbian bizi zen mutil bat zen. Nahiko bakarrik hasi zen, ez zen eskolara joaten eta abar. Handiago egin zenean, abenturak edukitzen hasi zen bere laguna Bautistarekin. Lehenengo, kontrabandoko gaiekin hasi ziren. Gainera, garai haietan gerra karlistak zeuden. Beraz, Zalakainek edukitzen zituen abenturak bereziak eta interesgarriak ziren. Historia honetan, pertsona desberdinak ezagutuko ditu Martinek. Generalak, karlistak, neskak eta abar.